Nafarroko beste 16 udalerrietan udal hauteskundetako zerrendaburu izango diren pertsonak hautatzeko prozesua amaitu da. Oraingo honetan Araitz, Arakil, Atarrabia, Barañain, Basaburua, Berriozar, Gares, Ilunberri, Larraun, Lekunberri, Lizarra, Sartaguda, Tafalla, Uharte, Arakil, Biana eta Ziordieko hautagaiak berretsi dituzte EH Bilduko militanteek. Basaburua, Berriozar, Gares, Lizarra, Ilunberri eta Tafalla aldaketak emango dira eta Santos, Etxegia, Oronoz, Iker Mariezkurrena, Zelaia, Itziarrimaz, Artazkoz, Mikel Kolomo Gurbindo, Lola Eslaba, Serrano eta Xabier Alkoaz Andueza izango dira lehen aldiz alkategaiak urren ez urren. Araitz, Arakil, Atarrabia, Larraun, Uharte, Arakil eta Ziordien alkatetzak berresteko asmoa dute Jose Manuel Zubillaga, Oiana Olabarria, Jaka, Mikel Oteiza, Iza, Mikel Ugarte Martija, Txomin Ugarte Balestena eta Olatzi Irizar Martinez urren ez urren. Bien bitartean, Barañain, Lekunberri, Sartaguda eta Bianan, Oian Eder, Indako Etxea Barberia, Arkaitz Goiko Etxea Riola, Paolo Albanese Oiz eta Irantzu Antoniana Abalos izango dira berriz zerrendaburuak. Dagoeneko guztira EH Bilduk Nafarroan 29 udalerritan burutu du zerrendaburu izendatzeko prozesua.